Club Alegria zen, kanpantorrean zegoen bi gonzame bai para los retiros eta gauze asko baina, bi plataforma zegoen, baten zegoen la JOC, Juventud Obrera Katolika, eta beste baten Club Alegria. Arepe bai zegoen bi plataforma zeukan. Behien egoten ziren mendikoak eta horre gauze egotetan ziren. Espinosa, Javierrek Espinosak eta horrek egoten ziren egiten. Eta gero goizen, txarlak eta gauze, jantzan be bai. Hori zen, hor bitxito zen, el alma mater. Club Alegriarena? Bai, Club Alegria. El Club Alegria. Monjari etzako gustatzen piperri pesa. Eta hori guztioi, jok eta guzti hori egiten zenuten Pedroren bitartez, ez da? Bai, Pedro zen hor. Pedro eta beren emaztea gero zena. Zelan da? Zelan zen? Eskondun zen gero Pedro. Bai, abadetzen zita. Hore bizek bateren jok. Bai. Eta hor zer egiten zenuen zuk, Club Alegria? Club Alegrian? Urtetan ginen gaztetxoakaz, mutil gaztetxoakaz, nire neba, eta beste 6 mutil, baten horra a eskalar, beste baten, zelan da, kobasulotara, bitxitoke joen departamentu bet mundakan, eta hartzeu zen algak bebai, horre gauzek ziren, viajes. Bai, izarretik bota zutenean, bera kontatzen du bere liburuen, hori dedikatu zala, algak hartzen itzazotik eta gero saltzeo zien. Saltu, Bartzelonara arantzan botateoen, bai. Beren burua zen, beti pentsatzen zeo zer.